Ongi etorri berriro Euskal Herria. Gaur Kabarako bigarren saioa hemen daukagu eta azken garaiotan, maili naiz lehenengo da behin, hori ez da ahaztu behar. Baina azkeneko garaietan Pilpilian egondan gai bati buruz, ez dakit Pilpilian egondan, baina gai garrantzi bati buruz egingo dugu gaur seriago jarriko gea. Eta hitzeiko dugu aldaketa klimatikoari buruz, eta apurat mugimendu horrek Euskal Herrian eukidun oi hartzunaz, edo nola dagoen diagnostiko bat egingo dugu agian Euskal Herrian mugimendu horrek duenan inguruan. Eta horretarako gonbidatu badakagu gaur. Mugimendu ekologista Euskal Herrian azalduko digula, nola dijoan edo zertan datan gutxi gora bera. Aldu dana. Hori da, orduan ongi etorri odei. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Oda, txalo batzuk. Oso pozik gabe zuen egoteaz. Profesional bat zango gure alboan honi buruz hitz egiteko, ziur nago. Profesionala ez, baina aldu dena egingo dut edo... Zer moduz zaude, lehenengo eta behin? Apurak kilikolo, egia esan. Baina, nik uste Euskal Herria azken garaien apurak kilikolo dagoela, denak atarroakin, ez da? Bai, hori da. Esplodet, bakizu, jagon. Eta, azaldu apurat zure burua, aurkeztu, zer egin dezu, nola sartu zinean mugimendu ekologistan edo? Ni, izena odei da, zuk azaldu dozu, eta apurua da nire militantzia da gehien bat mugimendu ekologistara enfokatuta joan dela. Hasiera baten nire herrian, nire herrian getxon egon zan, aspalditik egon dela nahiko borroka antidesarrollista, bertan planteatu diren obra eta proiektu urbanistikoen aurka, eta bereziki hori aurreko hamarkadan ja fokalizatu zen Tosuko landan, horre getxoko zonalde ondino urbanoa esen zonalde rural batean planteatu zen borroka bat, bertako proiektu espekulatiboaren kontra, parkin baten proiektua edo. Eta hor, hainbat urtetako borroka egin zen, hona kanpadak egin ziren, eta horren inguruan resistentzia gune bat sortu zen, eta horazu nintzen mugimendu ekologistan. Eta gero, borroka hori galdu ostean eta hortik zenbait urtetara, hori bilitako batzuok, pentsatu genuen, zabaldu behar zela krisi ekologikoaren inguruko mugimendua, apur bat aspektu globalagoak ere ikutu behar zirela, hemen gero itxe ingo dugu suporatzen dut, baina Euskal Herrian askotan burruka ekologista proiektu konkretuen aurkakotasunean egonda zentratuta. Eta hori ikusten genuen, gainera mundu mailan zetorren olatu hori ikusita, horrelako lanketa ere behar zela hemen, eta orduan Bizkaia mailan lanketa hori egingo zuen kolektiboa sortu genuen, Zukar Horia izenekoa, eta hor beste borroketa batzuetatik zetorren jendea, edo beste perfil bateko jendea ere batu zitzaigun, ez da? Orduan, Zukar Horian badago jendea anitza, ez da? Zer da Zukar Horia? Zara ez du kolektibo horren parte zarela? Edo hortan biltatzen duzula? Hori da, Zukar Horia da, krisi ekologikoa, aspektu zabalean lantzen duen taldea da, gehien bat, Bizkaia mailan egiten dugu lanketa, baina, gehien bat esan beharko nuke, Bilbo metropolitanoan edo, Bilbo inguruan egiten dugula gehien bat militantzia, eta hori, lantzen dugu krisi ekologikoaren hainbat aspektu, bai, krisi klimatikoa gehien ezagunena, baina beste hainbat aspekturi buruzko ere lanketak egiten ditugu. Orduan, apur bat, hori, krisi ekologika Euskal Herria ekartza ere, baina, okazuta ez, harremana beste kolektibo batzuekin, ere Euskal Herrian, haude beste kolektibo gehiago ekologismoa lantzen dutenak edo zesan dezu, zuena gehiago dena zentratu Bilbo inguruan, Bilbo handian, Bizkaian. Gu egia esan, Bilbo handia eta Bizkaian zentratu gara, momentuz bertakoak garelako militanteak eta, ez da ere autu estrategiko bat, edo zaten, borroka Bizkaian eman behar da bakarrik, edo baizik eta, bertakoak gara eta momentuz hor zentratu gure militantzia, baina, egia da badaudela gure antzeko izan daitezken beste kolektibo historiko batzuk, ez da, hor daude Eguzki eta ekologista martxan, baina ikusten genuen, bertako militantzia, hor egon zela utxune bat, ez da, hori taldea sortu ziren edo indartu ziren gehien 80. hamarkadan, edo ekologista martxan, uste dut formalki 80. hamarkadan osatu zela, baina ere, militantzia 80. hamarkadatik zetorren, ez da, nire aita adibidez egon zen, hasiera baten sortu zen kolektiboan, eta hor
bai egon zela utxune bat, ezta, urtetan zehar ezela jende berria sartu motoretako kolektiboetara, eta, ikusten duen horrelako beste sortzeko beharra. Baina, taldeekin badaukagu harremana, eta baita ere, beste Euskal Herriko beste txokoetan dauden borroka konkretuetan dabilen jendearekin, ez da? Noski. Horretara gerora iritsiko agian, ez da, agian Euskal Herrian badagon utxune hori, baina lehenengo eta behin, nik badakitzo zerrakazula eskutartean. Alde guzu erakutsi? Hau eman diate produziokoek eta, baina, hemen ipintzeko edo. Iritsi da honea. Nor dago, aldezu agian podcasten entzuen duten bat personentzako aldezu azaldu nor zertan, eman dizutena? Suporatzen dut, gehienek ezagutuko dutela, ez da, gaur egun, klima aldaketari buruz berroa egiten duzunean, ikuste hau dela mundu mailako figura ezagunena, ez da, Greta Thunberg edo, ez dakit zehazki zen esaten den abizena. Bai, suediarra, jena esatzen Greta Thunberg, eta nien egon, baina mesedez. Ez da zato datuarra. Bai, nik ezakit, suediara zauzkatzen ez dakit, baina... Nik uste dela Greta Thunberg, olako zezer. Igual, izan diteke, bai. Eta, zer iritzia, kasu berari buruz, da oso, bakizu, ikusti da pintada gora Greta eta ora. Bai. Ozakit. Nik dut ikuste, igual. Ez baina, zein da apur bat Gretari buruzko iritzia? Nik ez daukat iritzi oso argiri, egia da, ez duela ere askorik aztertu kontu, ez da gainera hor inguruan ikuste nahiko konspirazio teoria eta daudela, eta ez dakit, egia da, nik uste aztertu baden fenomenoa Greta bera baino dela, gertatu zen, segaitik Gretak edo ez, lortu zuen hainbesterainoko mobilizazioa ematea. Hor alde batetik bai, kontziente izan gara, hor komunikabidetik eta besa jaso baldin bazuen, hor zenbait interes egongo zelatzean, horrek ez du esan nahi, bere inguruan sortu den guztia negatiboa denik, ez da? Nik uste berak sortutako gazte mugimenduak hainbat herrialdetan gauza oso positiboa ekarri dituela. Baina zentoten nintzela hori kapitalizatu ere azkenean fortuna handiek eta interes handiek, ez da? Hori ere badago apur bat. Nik uste badala ikono nahiko ez dakit, grazioso bat agian ekologismoari buruz eta hortak azue gure Greta. Agian gure santua bezala hauko dugu mai gainean. Beste nik eruk esango, baina. Badakit baduela 10.000 beste aktivista, baina nolabait justo neska suediar batek hartu du ahotsa, ez dakit. Hora izan da, dirudienez. Baina, honen arira ere, zelan, zatik adibidez mundu mailan, eta horri buruzte ingo dugu orain, mundu mailan ekologismoak badauka arrakasta bat, ezan daitekeela agian... Agin zan daiteke ezakit kapitalaren erantzun kapitalaren pean edo agian behendan badala burruka bat, baina Euskal Herrian zelan ikusten duzu adibidez dala gure kezka ekologismoa. Bai egon zan ez jezazpearekin ez, baina egon dira hainbat proiektu, Lemoizen, beste adibidez Lemoizen egon da, gero Arostegia ere bai. Zelan ikusten duzu dagoela gure gaur eguneko panoraman ekologismoa, edo gure gaur eguneko burruketan? Claro, zuk ondo esan duzun bezala, Euskal Herrian borroka historiko oso potenteak egon dira ekologismoaren arira, ez? Lemoiz da gian edo orokorrean nuklearen aurkako borroka, ez? Bakarrik esan Lemoiz, baizik eta beste hainbat proiektu ere zeuden, ez? Campo de tiroen alotuta, ez? Hori zuten Gladys adibidez. Eta horretik aurrera ere asko mugitu da, borroka konkretuen inguruan, ez? Itzalango autobidea, gero HT-ak hartu zuen zentralidade handia, ez? Azkenen urtetan igual gero hor egon zen frakinaren borroka Araban eta gaur egun ere gehien aipatzen dena, hori eta potenteena dena gaur egun Arostegiakoa. Baina gero krisi hauei ikuspegi globalago bat eman dien mugimenduen falta nabaria nik uste dut igerri dela hemen beste herrialdekin konparatuta, ez da. Baina, agian ere nola, beste burruka hain handiak gauden ere, eta agian beste realtan ez dauden beste burruka handi horiek edo potenteak, agian hemen apur bat beste bigarren plano batera jarri da. Eta horregatik izan daiteke. Agian, ez dakit, hori faktore importante bat izan daiteke. Gero ere, nahiko interesgarria da hor, geografikoki ikusita ez, Europan zean egiten den berezketa bat iparraldeko Europa eta hegoaldeko Europaren artean. Orduan hor ere, errentarekin zer ikusia euki dezak, ez? Askotan egiten zaion kritika ekologismoari eta, egia apur bat dago atzetik ez dela, kezka burger txiki bat, edo, eta, egia da soziologikoki aztertu ezkero mugimendu ekologista nun euki duen indarra edo Europan behintzat,
bai iparraldeko herrialdetan eduki duela indar handiagoa edo, ezta? Bai, agian zan daiteke hori, kezka ekonomikoengatik ere. Baina, adibidez, Euskal Herri barruan ere ez dakit, nik ari zentzun duan mugimendu ekologista handienetako kenduta proiektu horiek ere izan dira, agian bizi Baiona inguruan eta Ipar Euskal Herrian Lapurdin batez ere. Hor, nik uste badakala, agian, Ego Euskal Herria baino garrantzi gehiago ekologismoak, bueno, hau da jaso deten impresioa behintzat, ze esango zenuke honen inguruan. Bai, nik erut askorik ezagutzen bizi egia esan, bueno, antza denez, bai, bueno, uste 600 militante inguru dituztela edo, eta, bueno, hori, bai, paraldearen tamainoko lurralde batentzako, hegoaldeko antolakundekin konparatuz, zifra oso handia dira. Gero nik ere ez dakit zenbaterainoko, kide horiek zenbaterainoko militantzia daukaten edo, baina argi dago hegoaldeko antolakundeokin konparatuz, indar handia daukola. Nik hor uste dut hor faktore importante dela, azkenean, hegoaldean Espainian estatuko dinamiketan sartzen garela gehiago, eta iparraldean nik uste dut Frantzia mailakotan. Eta Frantzia mugimendu ekologistak hemen baino indar handiagoa. Menpekotasun barruan sartzen gara, azken finean estatu menpekotasuna. Baina, eta adibidez, Euskal Herrian oraintxe bertan, aipatu Arostegia, hori izan da, orain egon da mugimendu handia, baina badago beste, adibidez, erronka ekologiko bat oso garrantzitsua da oraintxe bertan Euskal Herrian. Ez dakizu zer zehatza edo, aldago, edo da gehiago aldaketa klimatikoaren arira. Hombre, nik hor gehien bat Bizkaiari buruz egingo gerra da. Bizkaia ez eukaliptoa, ez? Esaten dute, eukaliptoa agur, horrekin gizon sarrasketen ari dira, horrekin lanketa egiten duzute edo? Bueno, horri buruzeko zeo zer prestatzen gabiltza, ez da eukaliptoan inguran horrek gehien bat, Bizkaia, Gipuzkoan eta Arabako baialaldean eragiten du, ez da? Bai. Eukaliptoen implantazioak, gero Bizkaian ere arazo handi bada, autopisten askundea edo, ez da? Bai, dago autopista hau dana, ez da biela, inorrek... Hor dago alde batik hori da, superzurra, ez da? Ja, dagoeneko egin zutela, eta... Bueno, kotxe gutxik erabiltzen dute, baina orain handitu nahi dute. Eta hori ja martxan dago, eta gina da, hori gelditza zaila esango dela, baina Bizkaiko Foru Aldundiaren planak ez dira hor gelditzen, baizik eta gero ere beste autobide bat daukate planifikatuta itxasadar azpitik, Getxo eta, berez Leioa eta Portugalete lotzeko. Eta, hori dira Bizkaian dauden borroka handina, gero men Gipuzkoan, Arraustegiaren ingurukoa, baina, gero, ja, Arraustegian martan jarri dela, Nafarroan badituzte nahiko borroka, Arraustegiaren alde batetik, gero makroproiektu berriztagarrien ingurukoak. Bai. Ez hemen galdu genuen borroka ez Erraustegiarekin, eta dute proiektu, ez esan zuten olako eraikin berdea eta ingurumen zentro bat zara, ez? Baina azkenean, ez eukaliptoarekin ere flipantea da. Nik horreko izan un pankartazo polit bat jartzula eukaliptoa Australiara, ez? Euskal Presoak etxea moduan. Bai, guzki, egindako osona. Bai, eta ez horrak azuek amistan dela mazu fracking ez. Frackinga hori duen da Araban batez ere, edo nune egiten da... Bueno, hor gehien bat borroka zentratu zen Araban, bertan zegoelako proiektu duta lehenengo putzua. Baina berez, Euskal Autonomia Erkidegoko zonalde asko eta asko zeuden hor sartuta, bai, Severio inguruan, zegoen proiekturen bat, getxo, eske ia guztia zegoen plagatuta, baina egia da, hasiera, Araban emango zutela, Gasteizeko hegoaldean, eta orduan gehien bat hor eman zen borroka potentena, ezta? Eta hori lortu zen, frackinga debekatzea, Eusko Legebiltzarrean, eta gero aldatu zuten plana, eta nahi zuten gaz konbentzionala, teknika konbentzionalen bidez gazatera, borroka hori momentuz ere irabazi da. Baina, Eusko Jarraitzeko ondino, Arantxa Tapiak bereziki jarraitzen du hor gazarekin tematuta. Ez da etxi behar, ez da, frackinga borroka behintzat irabazi egin, da, beste borrokak irabazi egitez. Garaipenak egon dira, eta askotan garaipenak gutxi saltzen ditu, hori da, bai. Saldu behar dira garaipenak, bestela ez goaz inora, eta hor frackinga ez argi gatzen da, orduan, kamistan dakazu, hori badijoa. Eta, orain nintzen dago Euskarri buruz, baina adibidez, hori, nazioartean badauka beste maila bat, ez ekologismoak. Adibidez, ni Alemanian egon nintzen aurreko urtean, eta Alemanian Fridays for Future, mugimendu guzti horrek kriston egin hauka, eta hauteskundeak izan zian iraia maieran, eta Die Grüne alderdiak okitek kriston goraka da, ez dira berdeak.
baina nik askotan ikusten duan gakoa dela apur bat hori, Alemanian jende jartzen du lehenengo ardura bezala, kezka bezala, ekologismoa, klima aldaketa, ez dagoelako agian prekaritatearen zantzu hori, agian hemen dagoen bezala, edo zuk nola ikusten duzu, ze adibidez nik jendearekin hitz egitean, Alemania batez ere, ikusten dut ez dakatela inolako kezka ekonomikorik, orduan berantzako kezka bakarra da, ekologikoa. Eta zilegila, baina ikusten da hor badago aldaketa bat esan moduan lehenago, maila ekonomikoan arabera, ez da? Edo... Eta hor ere igertzen da aldea bertan dagoen ekologismo formari begiratu eskero, ez da? Egia da mugimendu sozialetatik ekologismo nahiko potente dagoela, baina gero zuk ere digrunen aipatu duzu, ez da? Eta hori fenomeno interesgarri badaz, ia eskumarekin zuzenean lerratzen den alderdi bat, ez da? Oraindik bideo grabatzen dugunerako ez dakigu gobernu osatuko den Alemanian, baina, Oraindik ez dakigu, ikusiko dugu, komentatuko da. Espekulazioen artean planteatzen da, adibidez, kristiano-demokratek, liberalek, eta berden arteko tripartito bat, ez da? Claro, nik uste ere, nik horrego loitzen naiz jendeakin hitz egitean, grüne alderdia zan, apur bat, ezkerrekoa izatea, eta nigatzen baina, ekonomikoki hauek ez dira ezkerreko, eta apur bat greenwashing terminoa sartzea ere barruan, ez? Zuk uste duzu olako alderdiak grüne, edo ez dakit olako 10.000 alderdia da Europan zehar, asko greenwashinga egiten dutela, edo... Azkenan ez, asko falta dalako agian ezkerreko mugimendu hori ez dagoena, agian ekologismoarekin lotuta. Europa mailan Partido Verde asko eta gero eta gehiagok hori liberalismo nantza jo dute, berez digurunenen kasuan ez bakarri euren programa ekonomiko maizik eta programa nazioarteko mailako programa ere nik uste dagoen atlantistenetakoa dela, igual Partido Liberalarekin batera, baina oso atlantista. Austrian ere, ikusten dugu zenan dauden alderdi popularrarekin koalizioan. Eta, Frantzian hainbat sektore daude hor barruan, baina, ere baten bat Macronen gobernuan egon da. Hori, Europa mailan gertatzen den fenomenoa da. Eta hor nik uste horri aurre egiteko egin behar dena dela, hori eskerreko borroka, langile klasaren borroka, lotu borroka ekologistarekin, ez da? Eta hori da gainera guk ere hemen daukagun desafioa, zu dinozunagaitik, hemen, karo. Prekariedade handiago sufritzen dugu, arazo ekonomiko larriago ditugu, orduan, zelan lotu gaur egungo arazo ekonomiko horiek, etorkizunan, etorriko zaigunarekin, krisi ekologiko hori aurre egin ezean, ez da? Noski, nik uste teoria, hemen jendeak ikusten dula ekologismoan burruka agian, zozer bezala, burgesana, ez dana horrela, eta horren ez dugu agian kontuan hartzen, begira, hemen etorkizunea hau izan daiteke kalte ekonomikoa guretzat. Egiten dugulako lotu horrekin, baina hori azaldu nahi ez dala horrela, alda lotu langile burruka, edo prekaritatean kontrako burruka, edo hainbat burruka azkenean ere ekologismoarekin ala dala. Eta aldala aldendu ere apur bat. Europan erakusten den, ez dakit burgesia, baina greenwashing hortatikan. Hor Frantzia, gehien bat txaleko horien ari da hor nahiko batasun interesgarria egon zen ekologisten eta langile klaseko sektoren artean, eta hor eslogan oso bat atera zuten edo fin de moi, fin du monde, lemen konbat edo lako zeu zer, ez da, hilabeteren amaierara heltzea edo mundu amaiera ekiditzea edo, borroka berdina, eta nik uste hori izan behar dela hartu behar dugun linea, bai. Hori da, alatu berrego gure mondot esan, ez gaude Alemanian, ez gaude ez da borroka iguala guk egin behar duguna da, ekologismoa guk gure burrokekin uztartu bere zentzu batean edo, ez? Dena denik esan nahi dut, Alemanian ere badaude hau bultzatzen duten hainbat herri mugimendu, baina justo adibidez dikurunen algerdia edo ona gehien bat entzen zaigunak, ez du hori horrela planteatzen, ez? Noski, baude alderdi iraultzaile ekologistak toki guztan kontua zoritxarrez, ez dakit, azken finean, medioen diskursioa bat joan hau idalako. Eta hau guztia hitz egin da, gero zuk uste duzu ze erronka handi daude. Euskal Herrian hitz egin dugu erronka handietako bat da, jendeari esatea beira, ekologismoa ez da bakarrik zeozer Ipar Europakoa edo dirduena, baizik eta gurea da, hori uste badala erronka handi bat. Naiz eta nahiko nik uste baino jendeak hori petatzen duen, baina ze beste erronka handi azkagu, ez? Aiz Euskal Herrian ekologismoan arira. Nik uste dut erronka handienetako bat orain zertan dela antolatzea, jende askok badaki, zein
txarra den gainera datorkiguna, badakit eta zuk esaten zenuen moduan, ezta? Ba, hori ez dela bakarrik burgesen kontua, baizik eta bereziki langiloi eragingo digun zeo zer, ez? Eurek jari dira euren bunkerrak montatzen, euren prestatzen ja datorrenerako, ezta? Baina orain behar duguna da, gizarteak dagoen pertsepzio hori, benetan antolakuntza eta mobilizaziora bultzatzea, ezta, jende hori. Eta, esan zu antolakuntza, badaukazu deialdirik azaroan edo udazkenean zehar, hau izan daiteke aukera jendea horrea jotzeko. Badaukazue, ez dakit azkar esan da deialdiren bat. Urria amaieran, itzaldi ziklo txikitxo bat egingo dugu, urriak 26an uste dut oinatin egongo gara, 27an segurazki Mungian, eta 28an Uribarrin, Bilbon. Eta, horra bitxa, eta gero azaroak 6irako prestatzen gabi, superatzen dut ja podcast hau ateratzen denerako publiko izango dela, manifestazioa, eta azaroak 6an Bilbon. COP 26aren arira, Glasgowen bilduko den COP 26aren arira, planteatzeko klima aldaketaren aresori aurre egingo badiogu izango dela herritarron mobilizazioaren bidez, ezta? Bale, badakizue. Nahi bali mozte antolatu, legalde hortara jun daiteke jene eta antolatzean lagundu eta mugimendua handitu ere, ezta? Bai, nik uste dut, esan zuet, bakizue, jaso ditugu datak, noiz daude mobilizazioak, eta eskertuko da dana. Eta, eskerrik asko dei, izan da interesgarria, izagin dugu erronken inguruan, ekologismoa, ea lortzen da antzatzen eta baita oroitu behar dugu. Garaipendak ere, nik uste dut, hain zartu behar direla, ezta? Hori da, eta eskerrik asko zuei ere, guri abotza ematarren. Eskerrik asko, hau izan da dana, eta hurrengo saio arte. Aio!